dago herria, mugimendu gabe. Nire oinei begira entzuten beste behin, nor da norbera. Artez jarraitzen dut berez, alde zaharran sartzen, nor da norbera. Aurkitzear gaude. Norbera zelan astu bueltan gidatu, atzera begira ezin da, gainetik berauken du. Zein ilune barra zein akordatzera eraman ninduena, nire azken agerraldia zen. Zela inbeste oituko nintzela, irudimen bilanen bien metaforaren zatiak lotzen, baina berdin zaio zegen bazten ekinen ezkero horren. Ez darin ikuen behar izan honen, ez darin induen gaztako atzeden hartzerik hemen nigazuk zerrekin gozenuke, zenuke ezan hitz baten. Guro berako izan gara.
Ieu, eba, Apa, momentu bat, nire kamari gerabaki pixkete porai jutia. Eta, itzein momentu baten? Dana ondo daun? Bai. Vale, bat bi. dana de lujo. Ze, txat, entzute zue, oza? Bai. Entzun bai, ikusi kato bat Bai, ikusten du. ontxe. Estamos trabajando en ello, esate zuen beste arre bezala. A ver, junberko zian. Bueno, zuentza de, listo, Listo. vale. Ontxe bai. Bueno, gabon, hau dituk, zuzeneko arazuek esati izangoan pixkat simplidek, zuzeneko arazuek infrastruktura kutre bat daugen pertsonantzat. En plan, haulaek. Nik beste munduko zeier, así que... Lasai. Tranquil. Baina, hostia, esan behar ziok zuek bai. Zuek montau dezue horrek kiston pifostio zarra. Bueno. Bai, osea, lokala da, azkenien, hemen denporigaz montadon gure imperio da. Bai, esan berrian, lehen esan dizuet kamaraz kanpo, baina gustatzen zite bat jende horren esatie, eskerrik asko gitarrezketa eta bari konbidapena onartzeatik, eta lan hauek eitxeatik baita nerekin hemen hitz egiten egoteko gabontan, así que hori, eskerrik asko. Eta... Ez dauz etxik da guretzako placer bat da, tio. Bai. Vale, eskerrik asko. Ja, sasoi eizen da, ja, hainbeste bidarrez atxeratu. Ja. Bueno, ez da pasatzen. Hau, dek pixkat, ez zitegen gustatzen zatixe, elkarrezketin. Dek justu, lehenengo minutu hauek, batzutan zerri buruz, dek... Toma de contacto. Bai, ez zitek ez dara gustatzen direktamente galderakin azti eta hau, orduan, pixkat, orduan, bueno, nengo izut galdera bat, irutziztekela, kuriosu izatekela entzutie taldekidien partetik. Nola definiuko zenukete txekalte ema, ze etxezua, zer dek, ze estilo, ze etiketa, zeuen hartin ze erabaki dezua, dekela. Galdera ona, no? Osa, gure hartien ez du erabaki ezebez. Aha. Gu gari ez lau bermiotar, lagunek ari zenak, eta momentu baten, bueno, unai eri da ikerreri, unai da hau pendejue, da iker da bateri joli, okorridu izan datxoien musikiku dauela egin, da horregatxik gauz hemen. Osa, etiketa bat jartzeko moduen, ez da hitz, pues, como diría todo el mundo, no? Hacemos rock alternativo, o... Jo que sé, bai, ez dazku gustaten tatxaten de nada. Inoiz ez dugu esan zer garan, naiz hau du jentiri itxi eurek esati zer dan, edo ez? Unaiek bardine, igual ez dago, ez dago Bai, osea, básicamente txekalte, pues, talde bat, musike talde bat da. Eta zikera batan, pues, lagun bik sortu gendune, eta gero Iñaki be eta Jonan batu zirenak ize segi duen. Eta, hori, musike talde nobato bat hasi izan, gero denpori gaza apurtzuete gero eta gizaure zue, zer izua hartzien gauzie, eta apuret bihurtu bai bizimodu baten. Ez, en plan, profesionalmente, bai, azkenien, pues, taldeik piso asko dako gure bizi zen, eta, pues, bizimodu eta bai, apuret taldie. Bai, ez azkenin igual, nahiz eta hortik ezin bizi, azteugarro kontzertu batea jun, txakianoa jun, olako temakin, ez, seguramente. Ensaio bat, kontzerto bat, ez badan hori da, bideo bat, grabaketa bat, edo zer, da, o tramites varios que egun guztitan zauz mobilera. Bai. Da hori, básicamente. Etxeate asko guzti, baina tranquil, eukiko jau astixe zuen influentzisek ezautzeko eta ikusteko bat zuen soinu eta nuen datorren. Nik bazio gauze bat, nekau ginen atxik hau ezatik, baina eske baziok taldeik gaur egun Euskal Herri mailan roka etxeunak edo piskat musikako gorra etxeunik, ez daugenak berritxarraken influentzik. Ja. Segur esati ba, eske egiz ezan geupe mos mamaude eso, claro. Kontzertu dara jungara, oza, claro, esati ez ez da erreala, tio. Claro, eske horregatik esaten ean, eske haitzek eta, bueno, evidentemente influentzik gehiago ziok ez, baino baz nabaritzek zea hori, ez, gorkan, igual, akorde, okerrezan atxo tropeaute jotzezu, ez? Bai. Ze drop? Haitzen du, tono erdi bajatu dana, da gero dropia, oza, drop zeso seria, drop ze hashtag. Bai, drop ze hashtag. Nik hola, oza, nik, bueno, ez dakot idea puteripez, oza, musikez, vale. Esan,
teknikaldetik ez dakot idea poteri pezinak ikizo daki. Nik uste dut teknikaldetik bera ona jona dela, dago esan musiki ez dagoela. Osa, nik ez dut ikasi musikerik ez ezer, autodidaktina eta ez dakitxe gauze askorik bez, gauze basikuetak itxez. Gero jo eta hori bai, Gero es un máquina, Osa, cabrón. badino ez da zuen zer zauzoten, pues ni puta idea igual askotan. Claro. Bale, etortze zite hori nahiko ondo ja pixket ja toma de kontakto txiki bat indi hau, eta hau ondo etortze zitek ja lehenengo atalea sartzeko. Txegat inoiz ikusi zuen gitarrizketaik, ez zio problemaik, ez zio kompromisoik. Ja, nik ez dut segidu izan dia, baina baiago ikusi dut baten bat. Bai, vale. Nik konsumo rápido, en plan, gertutan dana Instagramen, Bai, bakizu, plan... 15 segundu. Bai, ulertzeiat. Bueno, esplikako izuet baita ere zeuek jakinen gainin egoteko. Eta baita ere gustatzen zitek askotan, bai neu research asko ingabe etortzie, eta baita ere gustatzen zitek zuek research asko dezitie, saioi buruz. Bestela, jendi etortzeia galderak pentsaute. Eta nik nahi zuzetea momentuko bapatekotasun hori. Eta incluso bapatekotasuna baldima rollo 10 segundu banik etxekia, da bueno, hola etziko problemaik, bale? Bai. 3 atal nagusi zauzkek movida honek, eta atal bakoitzin gai ezberdinei buruz itzen goi. Hau lehenengo atalaek pixkat komposizioi buruz, bigarren atalaek teknikai buruz, eta hirugarren atalaek ja hori, gusto pertsonalak edo influentziai buruz. Orduan galdera ezberdinei zaudek atal bakoitzin. Eta gero batzutan egotek laugarren subatal bat bezala egotekena konstante pixkat elkarrezketa dozuan zehar, depende gonbidatuen arabera, dekela pixkat arroio euskal musikan egoera, kontzertu lotzeko zailtasuna, gaztearen figura, sartuko batzuk iriste baldin bada momentu hori. Ados? Orduan, ja pixkat komposizio tema hontan sartzeko, nahiak jakin prozesua nola dan, ez? Galdera zehatza egin aldiat, baina igual zuen eskutziko ja directamente prozesua zein dan azaltzea. Nola sortzek etxekalten kantu bat. Bueno, ni neu hasiko nahi, bai gero gustako lekidaztu nahiek segiti. Claro. Gauza asko kinda dago esateko. Egiz esan, hemen ideak gehien bat, ze danok ekarten du beti pintzeladaren bat, bai gehien bat nahiek ekarten dauz ideak etxetik, ze da makine bat ez dan aparaten, ez gitarri joten, ez pentsaten, ez estrukturik zeran du hau besti tal, no sé. Hor da bile txien beti lanien. Da gero lokalera ekarten dago, edo botan dago WhatsAppetik edo lo que sea, eta ja lanien azten gara, osea, egiz esan, batxutan lentua besta batxutan harina kanta bat, bost kanta, baina hori ekarten da berak, da Iker dana bateri joliet, berazten daia, baterizetan pentsaten, jonan bebai, bajue joten apurbet, zaskanien da gizien bat berari segit, eta gero berango dagoen pintzaladak itxie. Da ni azken batien neu sartuten nahi, zeitzen dut apurbet, pintxe ganien. Da gero abotsak azten izartxien, da gero koruek, egiz esan, hori, gero unaiek igual eso zer gehiago gusango la quedado esan, nik te digo rápido y sencillo, Bai, osea, básicamente normalien, a ver, batzutan pasa da igual, geukin june eso zer improvisadamente eso zer sortu dana, bai, normalien abots eta gitarra batetik datoz kantak. Osea, etxeko ide batetik, aldasan riff batetik edo melodi batetik edo bai, holan, gero lokalera ekarten du, apurbet gustatzen askune leloka gauzie itxie da estruktura bat emon kantiri. Eta normalien etxekalten pasten dena da, que gitarrasko lau rifegaz edo bor rifegaz kanta bat eitzen da. Hau da, ez da errepikatuten, ez da itxe, entzun basun askotan edo igual asimile bat zuzen kantak, bai, normalien guk gure estrukturek edo batzutan badizka konbentzionala, normalien ez, osea, guot esan. Ez dala estrofa estribillo. Vale. Dizela como katxo asko, ezberdinek. Eta errepikatzen zienak, gero? Badauz be bai, errepikatuten dizenak, igual pare bat aldize dolan, bai, askorik izau bez, osea, gut, esan, riff bet, igual bibidarrez errepikatun da gizenez. Gauzia da igual atazketzen gara leko baten, da jazten zara pentsaten, no, hazten zara joten, a ver si te sale algo, da sebes, tío, cago en Dios. Da, ¿qué hacemos? Da, esas pentsaten igual nike askotan ditzen dugu, bai, unaien beste kanta baten daño, pegaitzen dago honek hemen, edo ez dakidu zer egin, da, beste movida bat. Da batxutan hori, oza, errepikortasun hori badau, gitxi hau, edo beste kanta batxutan gehiago, baina hori bastante guapo, niri gustan. Bai hori, oza, estrukturia egiten du, esan. Ez marean broma bezala, orduan rock alternatibo progresivo. Zoaztelako batetileko bat dibestera, ez?
Bueno, Ez ipinetik. ez pentsa, a ber, bai estribiuk egiten duz eta errepikatuten duzena, bai, saiatuten gari ez guri hasikera baterik uste izen dazku, hori, apurret, post-hardcorran mundue, izen apurret, kanta laburre, bai, ez errepikakorrak, olako rollo bat. Eta, karo, Iñaki esan dagoelez, ba, ni nahi apurret gizau, langile etxien eitxina, porque ez dakote idea puterik bez musikeri buruz joten eta hori dana, orduen nahi langile. Eta Iñaki dako don bat, dana, pues, igual, kanta bat hartzin dau, eta improvisatzen dau, eta gauzek etaten dauz momentuen guapo hausenak. Orduen bera, hori sorti dako, nik ez dakot hori sortia. Nik pentsain bihotek askotan gauzek ekarteko lokarera. Unai langile da, etin eitzen da asko, nien nahi langile, ni oso alperra nahi etxien. Joten dut gitarri, bai, joten dut 25.000 gauzek, igual no tiene nada que ver, da besta atxutan, bai, normalien ez asko. Dakotena da, hori entzuen dutela onaiek zeitzen dagoen, da nik ulertu itzen txate, da ikusten edo entzuten jamaz, badakizu non txoten dagoen, da gero ba nik nireri dako txoteko, bai, da organin montateko, da hori erabiltzen dut. Hori igual Nire txako ez sencillo, bai... Claro, nire ikusaten aztena igual 10 egun pileten, ba, berak igual egun berdinen, bai, initzen dauia. Claro. Ulertu den zu. Claro, bai, azkenin danok zaukeu erreztasun bat, ez, lenguaje batentzako, da igual, iretzat sormen lenguaje hori errezodek eta inakintzate arreglista lenguaje hori errezodek, etxeet nola ditu, baina igual pixkat hortik zik. Memori musikala asko sobio dako berape bai. Bai, da unaiek hori, az da el klabo, unaiek sortu makina bat, ni adibidez, intenta dana noiz sortzen ideak ekarten, ideak aldotez ekarri, baina ez dut ekarten igual inoiz pieza oso bat. Da, arreglateko, pintxeteko zozer ganien, ba, beti topaten dut zozer. Osa, azkanien gero holan hasi ginen bebai, de zein gu, gitarra bizek bardinek, ni de palo, no? Osa, jake bi gitarra gauzen, ba, zozer desberdinen guz, da, holan hasi ginen, da holan segiten du. Ados. Ba, bueno, ja, esan pixkat honi buruz neuzkan galdera dana pixkat gainetik izan ditxo, baina, bueno, bai nahi da jakin, unairen kasun, nola, geixena iksortzeken, beti riff batetik aztek, edo, osea, prozesue más o menos ikusi da nola dan, baina ordena zer dek. Riff, melodia, letra, edo riff eta melodia biak nahiko batea ziztek eta gero letra, edo letra batetik melodia gehi riff, edo, bueno, prozesu hori nola dan jakiti, uste interesanti dala bat. Ba, eski letrien asuntu dira beste atala bat da. Bai, hori da azkena dagona. Final round. A ver, normalien da gitarri joten egon, eta gero, igual abots bat urteten daz, melodi bet, da, pues, berbak soltera botete dotez, da, melodi bet urteten da, abotxan eta gitarran, ba, guapo badauen, gero ja, horregaz ja, gehiago puli duten dut, rife edo gitarran aldie, eta melodize, bai, eta burret formi moten txat, ba, jo que se, egunek pasete dotez horreri bueltak emoten, eta letrie, pues, batxutan bai urten da, niri personalmente batxutan bai urten da, zeo zer, ba, eka, normalien guk eitzen du lan, letrie a posteriori eitzen. Vale. Orduen, karo, ikerrek idazten dagoelez bebai, ba, gustatzen da asko apurbet, bueno, edo betian ekin jugolan, pues, lelau, melodi bet egin, eta ja finkatutie melodi eta riff eta dana kanta osue, eta gero ja hortik aurrera, ba, soltate datu zen berbak nik, edo gudunesan horregaz kantikaz, edo horrek kantik zer transmititen dozkunegaz, apurbet hor guez letriegaz, eta ba, kontzeptualki esio zer bebai hileten badu, ba, hori be eitzen du. Ba, pasada bat da, oza, zauz hemen ensaieten, onai azten da berbak esaten antuntun, encima, oza, osondo entxuten da, como, txoi, jain zu letrie, en si ez, oza, dozer gauze dago esaten. Ba, ikerrek beti hartuen da, zozer, tio, de letra bat, zozer, edo, ba, berori elaura doalan, da, letria eta den dago, no sé. Bai, burreto lan haulan funtzionaten du, osea, igual nik aldotez ekarri esaldi bida, gero ikerreformien moten txo, igual berba batzuk urteten diez da hortik azten gara idazten, gero pasitzen do, ez da apuret jarta da letrina. Letri ez da goitxik bera idazten, eta hori geratxin da inoiz bez. Batalla campal. Bai. Batalla campal zeuen artien edo letrien kontra? Normalien ikerreta neure artien, ez da batalla campal bez, bai, egot esan. Osa, bada parte gogor bat gune, dano gustora geratu letrigaz, eta ba sentiti letri be, no? Eta burbet formi emotio, bai, proiektu guztizeri edo album guztizeri edo lo que sea.
ados. Ta, No noiz pasa da igual letraren bate holan geratuti, bai, es raro, got, esan, beti da oso zer aldatuteko igual berbaren Bai, bat. eta azken momentoko hauze esaldi behaztu be, eta holan, bai. bueno, esaldi hori mundu guztizek itzen du. Eta berba bate gaitxik, igual letrie neiko fluidu urtetie, da gero berba bate gaitxik egoti ez da izema denpora horregaz berbi en plan, hau aldatu inbide, no me gusta, no sé Me qué. gusta, que sí, que no, que sí. Bai, ez da itz. Eta porrete da natalik dau letra aldien. ja. Bai, osea, hori, hori da ordena apurbete zeurak itzeko. Eta, esan da pixka eta aipatuek segun kantiek ze transmititzeikien, ze sentimentu edo, hori bilatzeken zeo zedek, en plan, da gaur itzengo ja, ba, amorrutikan, edo tristezitik, edo alaitasunetik, edo bazioke zea bat, alde hortatik, pentsakera konstiente bat, edo dek, bueno, gauza bat ateatzeak eta ja. Bai, nik uste dute urten itzen dela bakarrik, normalien, eta igual dau berbaren bat, holan jarto dauena, dinosu ezberdine, eta hori bai hartxindot nik, da igual zeo zerri azten bauten, ba horregaz azten nahi. Gero lokalera ekartzen dut, eta hori botaten dut, edo lokalien berton, edo ikerregaz edo zegoaz, lo que sea, ba improviseti eso, zer da, berba bat, pues, se te queda, hori berbia dinosu, hostia, hau, ez da hitz, guapo hau, honegaz, kantigaz, honegaz, melodizegaz, transmitu ditxon dozt. Da, horregaz guez, apurbet. Ok, ados. Así que, Se pasó. esan. Se pasó. Entonces, a ti hecho dos cuyos, bai, estás hartu. Aquí zer bat nana, hemen lokala dauzela, gukamen ez egiten du bermion. Eta beti urteten du berandu. Orduen ez da itxatitxo bada huien edo txo, Ez, ba. lehen abize du. Ez, bai, ja bizitzate, bedel bat daku, dana gure lagune. Txepaz. Osea, Berak zarratut nahu dana. Elizabeltzek lokal hoxetan zehatxik baita? Bai, Vale. Bai. Hemen dau Txepaz, bai. Txepaz, saluda. Estamos en directo. Saluda aquí a la cámara. Estamos en directo, Tengo yo llaves. Cierra la blanca de abajo y ya está. Tengo yo la llave de abajo, ¿no? Eso. Cositas del directo, No ¿sabes? no pasa nada. Es que, amén ezin zara kontrakil, beti da oso zer. Es que, oinola, esan deginen tipu eze, ostia, Elizabeltzekin egin entrevistie lokalak oso antzeko gituan, eta bat Bai. tipo bat abixau izerri zintzoa, bat abixau ziren hola oso zet izan, ostia, kablo, hasi que bermioko gitu, lokali buena izango. Danak ez baino. Hemen dau eskola xar bat, lehen eskola da zana, eta orain da hizkuntza eskolie, eta lokalak 10 goiko klasiek. Orduan gara, gauz talde danak, eta dau pertsona bat, ba, eitzen dauna sarratu batiek, irit hori dana. Bueno, beste bat, osea, musike talde dan dauz hartunde, ez da izen, bueno, grinkorra guztan da txoka horreieri. Sí, más, un poco de todo. Ok. Hemen ondun be bai daun un txaku, kapilla, be bai, kontxortuk eta etxan duzen lekuek. Horiek. Hori geho itzengo ja borri buruz, off the record, a ver si cuela algo. Ze, ja hor, claro, lehen aipau dira eta gola hor subtrama bat edo subtema bat, ez, ze hauetan. Eta ja botan, kontzertuek eta lortzeko eta ze moduz. Hau, etziok, kontzertuek eta lortzeko ze moduz, errestasunak azue, baugazue igual norbait, pixkat manager papel hori daukana talde barruan edo taldetik kanpo, edo, bueno, nola hori ze moduz. Baitu, hasikera baten, betianik egon gara gure kabuz kontzertu lotuten, edo proposamenak botaten dauzkuiez guri, edo bestela guk botaten dauz. Orain ja manazmentagaz gabilz, airakagaz gabilz, eta Jorge da gure managerra, ez da itxezututen bazun bibora. Ez. Taldie, pues Jorge da. Bibora sonatzezik, baino. Gazteiztara bat. Bera gure managerra da, airakagaz dabil. Eta orain ondo, bai normalien egiz esan aspalditxik kontzertu como que torri itzen diez, ez? Osa, proposamenak datoz, da guk normalien espadan soziar gune guk especialmente hor jo, edo lako zeo zer, edo nonogaz jo nonon, normalien proposamenak datoz da, edo taldinak, edo herrizenak, edo... Ja. En si gure taldeko manager ofiziala esan bihar badan, hau morroia. Ba, bueno, izen nahi. Hau mutilaz izan lanien como un cabrón esaten dana, tío, porque así que era baten danok azten. Bai, danok lez, danok azten gametik eta kostaden da, boa. Azkenien gogue, da jartxie, da sopatie. Esan berrazio bat jesu egia, urte batzuk badamazkizu eta aldikin, izen bat, nik uste izen bat lortu dezuela eta Euskal Herri mailan, en plan, estilo hontan, nik uste
talde ezagunetako bat izango zatela gaur egun. Eta igual horrek baita laguntze izue, kontzertu batzuk gehiago lortzen, edo... Bai, claro. Osea, Euskal Mailen ja dakozunen ja posizio bat, pues, apurbet errezago da. Claro. Obviamente, atxikiratan ez da esan erreza. Ese tuti arren, al final ya... Claro, hainbeste, pues, jo que Claro, se, claro. urte daruz, zazpi sortzi urte daruz elkarrik. Joten igual 6 edo holan, bai, bueno, 6 urte 10, joten para barik, da azkenin Claro, bai, claro. izena geratu itzen datzu, gaztea, esto, lo otro, orduen, Claro. azkenien, Eta errezago da, orain. bidien ibiltzen como un cabrón, que kontzertu jo diez, Bai, horreitxik, bai. Karo, eske asko pasatzen da, hori, joten zunin asko, karo, azkenin leku geratu itzen die, jo, alboko horrizan honek jo da, jo, hemen bai. Bai. Orduen, azkenin dino, jo, ba, honek ekarkuz. Da hori askotan pasatzen da, asko joten basun, gehiago dituen txuie. Claro. Ba, igual baita ere kontzertua ikustea junda norbaitek esate, hostia, hauek mola jeibe, zea, Bai. nire kontzertu, nire gaztetxea, o lo que sea, emango txea, ez? Bai. Joder, ze guai, ze inbiri. Etorko da, zuez preocupe. Ikusiko jo. Beran gauze txarrak eta honatako asko Claro. jotie. Bai. Por cierto, zelan bateriz ezoten, ondo? Gaizki, txarra nauk. Zer joten zu talderen baten edo zure bola? Eta kitzoten dabela kabanen, ba, gero beste talde bateaz ez izara ontxek joten bateriz ez da. A ber, kontudek, kabanen, ni berez ni gitarristi nau, izan bateriz da etxeat 3 ritmo. Eta kontudek, kabaneko bateristie eta ni beste bi karrerako lagunin juntau etxean. Eta, gure karrerako lagun batek azken muga talde bat sortu zian, rollo pop-punk nahi zian hin. Eta gure taldeko bateristi izan zian, nik talde hortan ez diat bateria jo nahi. Eta nik izan nik talde hortan ez diat gitarra jo nahi. Eta orduan esan ginean, ba venga, berez bateristi dekena bajue jotzen, oso ondo manejatzekela kaurroie, eta ni baterixe jotzen. Bueno, zehoz egin genean. Bueno, Iker beholan hasi izan. Ba, No? Ikerrek no tenia ni puta idea. Iker hasi izan gitarri joten, ni baino harinau. Da, nik ikasi nagoen beratatik, zozer, da gero neure konture ikasi nagoen beste dana. Baina, unai egaz izan nien, ba, karo, bateri jole bat ikusten zagoen faltaten zala, ze, Claro. gentik baki gitarri joten. Baju joten bebai, unaieko sonda besten da, pues hace falta batería. Da, beran kontura hasi izan joten, con el mítico lema de cuando más fuerte mejor, a reventar el plato, o sea, plato cuchillo bat. Eskuek, baketak, platu dana. Madre mía. Eta hortik aurrera, ba, gero berak hasi zauen klaseren batzuk, berak interneten ikusten hainbeste gauze, beran konture beste ez da izen bat. Autodidakta gizien, ba. Eta praktikatzi, azkenin praktikatzi klabia. Ba, eta taldigaz asko ikasten Bai, zu, entzuten musiki ez dakitz, joten. Da, ni oso txarra nauk, eta, bueno, justu baina txatintzio, Nire bai, txatintzio justu beste gitarristie, zea, azken mugakue. Zateik, Euskal Herriko top 20 o top 10? Zen beti izatea gaitukela Euskal Herri mailan top 10 talde txarrenak. Baina, bueno, talde asko zio eta horri biliko bat, gorrutziko jau. Goazen pixkat atzea bueltatzea gure temita honta, eta bai aipau dugu naik, ez daukekela igual teoria musikalik eta ez tekela ikasi, oso autodidakta indekela asuntoa. Ire kasu niñaki ikasi ez zeuza? Nik ikasi dut neure konture gauze asko. Got esan interneten hona itxen, ba, ez da izan bat urtekin, 18 urte aldetik, 20 urte aldetik, da interneten, YouTubeen, da ikusten bidizuek eta, da gero lo que te interesaba, ba, taldiek, ez dakiz, ba, blusetik asten, rockera, metalera, ez nahi oso virtuosue, te digo, Bai, hori, oza, gauzek ikusten da segustan datxun, ba, hori intentaten repliketen ikuste dut zezere ikasi dutela, bai, nire konture. Eta punti behin zuzen, la hostia. Ba, gaztetan, oza, hasi nahi txenien, bai, pero ez era musika, oza, mayor, menor, mayor... Hori. Honek ikasi haute hori zeba, beran kabuz, en plan Nik- apuntik eitzen la hostia. Eso es. Bueno, apuntiek ez, hartu den dagoen pagina batetik eta kopiaba todo lo que ponía. Hori, da, a lo tonto bai ikasten zuen nahi txen, Bai, pixkat hortiz iguan galdera, ez? Baukeken, esango ja hori adibidez, esan dikena ez, mayor, menor, tal. Oza, harmonizazioen... Hori, tonalidade baten zer daun jakitie, eta claro, jakitie geho horren gainin zeho aldeken, eta... Bai. Ba, nik apurret badakit, ze bai, esain beste, egiz esan. Osa, ni tonalidadek apurret kontrolatzen dutez, apurret oso gitxi, gero maiorra eta menorra bai, karo, gero ja azten nahien ja gausik itxen, ja txamarrak imitzen, porque, karo, ni dana da oído, osa... Claro.
ondo sonatzen bazten. Bai, kabroiek hainbeste talde ikusi daz neuri, ikusi daz joten, y, esponja bat, Claro, tita hartzen. Bera badaki zer dagoen joten, nik askotan ez dakit. Ja. Bueno, Bueno, Hori da esintu. ipintxi da. hori, bai, tema honi buruz asko itzen diau elkarrizketa hauetan, hemen pasaude, etxaia zenbagarren elkarrizketia, baina 60 gora inditxatela uste, ja. Eta kuriosudek, zea hori ez, batzuk esatik, teoria asko aldimakik igual sortzekena artifiziale gixe bezala izen lehikek. Eta aldiz belarriz jute baldima ez da ja direktamente sentimentu zola originaltasun edo energi propio bat bezala zaukekela sortzekenak. Eta hori egixe, ez azkenin Bai. igual ez eukitzie zea bat muga bat, ez, mental bat gauza sortzeako orduan nik uste lagungarri zizen ikela. Bai, osea, eske danatarit dau. Osea, nik Azkanin una izeuk ikusten zu, ez da beharrezkue. Osea, Ez, kantak eitzen zu. beharrezko ez da komposatuteko eta kantak itzeko, obviamente. nada, ez da beharrezkoa. Nire artistari favoritunak autodidatak izan die, eta bata besta pasa inongo musika eskolatik. Bai, egizeak gero denporigaz altzule lagundu. Bai, Lagundu ulertukeran, azkanien. Segun eta ze musik itzen zuen, bai, claro, gero eta gizaure basu zen kantak itzen, eta gero eta gizau kompliketen basaran, azkenien, pues, nozino punto batera helduin bizara, bestela, pues, estankata geratzen zara. bai. Bai, gero egitadek teorisen mundue ikasle batek esatezik nik hauze beha esplikatzen daula, tipuz, digo, haudek liau nahi baldimak, liauleikek nahi dekena, en plan de, Ja, claro. edozein txorradakin, en plan, ni beti jartzea da adibide bat, dekela, berez izango gan, akorde kompletu egin, ez, menor 7 bat, 7 bat, eta mayor 7 bat, ez, en plan, segidan. Eta hori punk talde batek zenbat aldi zingo, mitikot, hor, bajadita hori, ez? Bajada hori, el sustituto tritonal del dominante secundario del quinto grado. En plan de, a ver. Korta. A ver. Berez alaek, baina indek tatatan, indek bajada. Irukinte, tío, Irukinta jarraia, bai, eskedek, hori, azken indek, ze punto taño liau nahi deken manti, ez? Ja, bai. Nik egize da, lehen gizau kompliketen haitzen, akordikaz eta bala purbet, pues yo que sé, igual akorde bat hartu duen nauen, eta haitzen nauen, holan ez, holan, edo, apurbet kompliketen gero eta gizau, karo, gero denpori gaze konturutu gara, karo, inakitan ni gauz. Claro. Nik eitzen bat ezen, ez da izen bat movide akorde baten, eta ez da izen bat agudo edo lo que sea pileten bat dana barkaten dut. Claro. Orduan gero denpori gaz, egize da, simplifikin jota asko, gero inaki beran kutsu eta beran parti esartxiko, dana purbet. Aún así ez dakik geldirik egoten, eh? Ez bai, askoz gizau, lehen flipas. Lehen kantak ja, siguen como trío. De guitarra, no. Como que no hace falta, baina, bueno, pues se hacía lo que se podía, tío. Hau, etortze zite gau oso ondo eiteko hurrengo galdera, eta soinuakin oso zibaritak zeate, rollo, en lo de abarcar espectros, eta esaten zea hori, edo soinuekin en sí. Zibarita, bez, no? Ez, nik elegio desango zibarita. Bai, azkanien gero, bai ikusten zu, adibidez tekniku gazberbetan da holan, da, bueno, más o menos baselan jolastu biherzun, no, gudote esan. O sea, pa que no suene todo bola, historisek. Claro, o sea, claro. jolasten du apurbet horregaz. Direktuen personalidade manten dute, que suene lo mejor posible. Bai, tampoco, yo que sé, pa arriba, pa abajo, o sea, ez gara oso tikizmikizek egiz esan. O sea, gari ez, apuret landu itzen duz gitarrak, asko, bai, eskara tikizmikizek guot esan behar badan kinte bat, eta beste kinte bat, ez da gara zorek. Gauzi da, hartuti erabakize, non esartun gauze gisa bat, non gitxi hau. Aha. Hori da purbet formulie. Eta amplixen eta pedalan soinukin, en plan, antzeko soinu da mazue, edo badazio ezberdintasunik ekualizazio aldetik da hola. Badauz ezberdintasunek, adibidez ni beti gonai box bategaz, box txino bategaz, da honai twin reverb bategaz, horregaz, más o menos, a ver, así. Ez nik beste ampli bideokin hau ezen. Pibi edo, ¿cómo era eso? Ez giratan crate híbrido bat, zarra, el tube, no sé qué. El cono reventado, jak batera zataten zandun pantalla batera, tú flipas, y sonaba de puta madre. Pero, crate ampli txarra, Ez bai, esan apuret zarra de cojones da esan híbrido.
Eta gero konue apurtu zan, gero pantalla bat erosi nauen dorra azkabazela bazera biltzen nauen, hasta que ya, pues, temporigaz hobetuten zu balbular batera, erosi nauen, zein zan? Black Star bat zitza. Ez Black Star hartun zauen, bai, esan geratu oso pozik unai. Eta orain gero ja espaldi hartu nauen Twin Reverb bat, eta honegaz ja hasta la muerte. Da, ni asikeratan egiz esan, arraskaten amplizeka kintenia, txoitxistazo amplize joteko, beste taldekukaz da holan, da gero box hartu nauen, lanino gana itxen udien informatikako den da baten, da box hartu nauen, da hortik aurrera beragaz egon nahi egiz esan, Koitxadok tiene un cuero de la hostia. Gara ez da ikusten, ez koñakina da, box hace 15 bat, con doble cuerpo, segot esan. Ez bikono gaz. Kono digaz, berez ez da oso konbentzionala. Ez da 30, egiz esan, bai. Osa, da, normalien da, edo 30 bat kono bigaz, edo ez dela 15 kono bat tegaz. Bai. Lantxen hau intentzinoa sartuteko beste Fender bategaz. Nau ikariegaz, soinu ez esateko oso antxekue da holan, sokitzeko apurbete desberintasune, bai. Nik uste dut, que esto es lo de siempre. Al final, el indio es el que marca el sonido, es pedalak, es gitarrak, bueno, danak, no? Apurbet, bai, egot esan, material oso bardin bategaz, bi pertsona ezberdin joten ez da bizonaten bardin. Da, nik uste dut horbe nabaritzen dela apurbete hori. Orduen, nik eroskot, y ya iremos viendo. Gero be apurbet, be bai, pues, balora itzen du, bai zerra itzen duen. Da, más o menos horregaz guez, porque azkenien segitzen bazun metala ezberozko Twin Reverb bat. Ja, claro. Etxago. Nik de hecho, yo que sé, ikusten dut ez gero asako talde pop eta holan bebai, ba igual mesabugizekaz eta holan, tío, y enamorado, eso suena que flipa. Es que mesabugixen garbixe oso guapo zaude, La madre. A ver, ni beti izen nahi... Rollo, Calavento da holan, mesabugi, tío. Bai. Osa, un dual Ez rectifier. que ni beti egon nahi garbizen alde. Nire buruen beti okin jot. Tio, amplizek ondo sonaten badauen ja garbi, en plan gorputxegaz eta ondo agudu banak eta dana. Ez que hori da amplize. Gero ja efektuk eta sartu motxasuz. Ja. Bai, ez que... Nietxako importantina da hori, tio. Ez gari ez asko, osea, bai guztaren dazku distorrak eta holan, baina no que rompa el ampli, sino que geukatan entxagu soinue pedalatik, eta aurrera. Eta overdrive-ek erabiltzen duz gizen bat, osea, guk distorsinorek ez duz erabiltzen. Nigo nahi pentsaten raten bat edo erosten, bai, arroyo solitos, ahí un poco virtuosa, yo que sé, pa arriba da holan, solo botateko da holan. Nigo nahi pentsaten. Bueno, es que pedalak erostiarren, Es que hau mundua haude, un percal. Un percal. Jakin bizu noiz parado, ez dela. Pedalik etxaukeat, baina hori ikustuzte. Zela duzu, ken perra duzuk. Gitarra, gitarra pila bat, danak txarrak, baina, bueno. Mitiko bat erosi, beste bat erosiko, beste bat erosi, zertako igualdik, ja behan duan. Hala, Ni beholan hasi naitzen, enanokin gitarra bapez da, gitarra, hasi naitzen injoten, hasi naitzen akustike bategaz, una Bolt de 40 pavos, Lidelekue, lagun batena, que no, enauen erosibez, tío. Da, lagun batek itxin nauen, da, beragaz joten, tío. Da, hortik aurrera, basta izakot, hau Jazzmasterrak Esquire bata. Trato bat, €400 gatxik saldu zandoztena lagun batek. Gero kapritxo moduen SG bat erosi nauen, €900 gatxik, porque quería doble, ejun bukerragaz zozer, que podía meter caña doran. Da, ez da itxo zelki zabakoten, gero Polonian erosinaren beste €40 este akustike bat, da, akumuleten azten da momentu baten, que es como, ¿qué estoy haciendo? Ja, elkarrizketako azkeneko galderetako bat ja erantzun dek, hasi gero unai bakarri erantzun dek, da, jazta. Vale. Ondo. Bai nahi nizuelaen galdera bat, eta ja talontako azkena, eta hemendik teknika pasako batzuk. Eta dek, bueno, etxekalte zer dek, demokrazia bat ala diktadura bat. Ez, etxekalte demokrazi beta. Osa, principios... Osa, normalin unanimidad digaz elgoten duz, esan, bat bauen deskonforme, ba ez da itxen normalien... Kontuten okitzen da Hori da. berri. Bai. Normalien saiatu itxen da beti demokrazia bat izetie. Bestela ez dago zentzunik, esan, amendano gari etxekalten parte ez dela inakiri kontrataten txagule joteko taldien ez dakizu. Ja. Estaria de puta madre, que diru bierda, tío. Gero, karo, horren alde politxe da, demokrazi bet, gero danok eratuteko gustora beha eskotan, pues, problema dauz, demokrazi zebe bai, pues, que danok ez du pentsaten bardin, danok ez du gure bardin eskotan, orduen. Baina, alare kontun hartu hau, pixkat, kompozizizun aldetik zikela, eta hor baita ja galderi irizentrauko jat. Ire sorkuntzakin oso protektoristiaiz,
bueno, onartze dituk aldaketak eta onartzeek bueno, hor ez gauza bat eskaintzek taldientzako eta ja taldientzako dek, ala baukek zea hori en plan de, hau eziek aldau, Bito, asikeratan gizau, Asikeratan askoz gizau. Gogorra esaten zinela. normala, Asikeratan askoz bereko jauen nire ideakaz. Aha. Gero Bai. denporigaz, konfiantza asko hartzin zure taldeki dingan. Orduen, nik, ekarten bauten idea bat, eta Iñaki badinon, tio, ahora vuelvan geratuko zan nore beto, no seke, seguramente kasu ingo txat. Porque beratan konfieten dut. Claro. Eta ikerregaz eta joanegaz bardin. Orduen, denporigaz pasadak, nik ikarte dutela ideie, bai, egizke gero danon artin itzen du. Eta eskuin bitzen dute eurokaitxik. Gogorra da unai, melodizeka, zaotxan melodizeka, Bai, bai. bada purbet gogortxu. Bai, hor bai. Bai, inoiz, a ver, gogorra nahi, letrei minikeran. Bai, egiz izan, abotxan melodize inkeran, ja, ez letra barik, sino bakari melodize, inoiz ez dutukin inongo dela barik, ino gaitxik ez. Ere, ez betito baten da irten bide bat, dago esan normala da, liskarren bat egotien, no? Osea, inoiz ez da zui mini pegarik melodize gaitxik, osea, gut, esan, ni melodi bete karte duten inabotxan, beti geratu hori, osea, nik landu dut beti melodize, inorre ez da, para esaten, jo, hori mierda bat beste bat egin, edo aldatu agone gaitxik. Nik dilemi kontako txut, no? Unaiek melodizek hartzen da, bai, karo, ez da letrarik, da, dibidez, no, askotan pasean da Ikerrek eitzen da letra tidatxi, da, karo, Iker da un makina de, oza, ez da itxe Ikerren, unaien melodize, ez ban akordaten edo zer, eitzen da bastante enkuadrado, bastante ondo, baina beti eskapaten da zo zer, tio. Silaban bat edo beste, ez? Claro. Beti. Claro. Eta hori, da, karo, ja honek ja, lebez ja la cara de... Bai, osea, gauzi da, Iker ez da abeslarize. Iker gizau igual olgeten dago, igual hori, ba, igual letristin edo idazlin, papela. Orduan pasten da, nik einkeran kanta bat, nire buruen ja berba batxukaz eta melodi bat egaz, pues ja klaru dakot hori horrek funtzionaitzen dagoela. Gero igual Ikerreri pasetan ez jatenin da beste letra bat modifikaten dagoenin edo beste melodi bat modifikaten dagoenin letrarekiko, pues bai jo egiten doz, ze landute dabia hori, da derrepente aldatutie nire ustez batxutan txarrera, pues merraia. Ja. Bai beste askotan aldatu itzen da, eta bakarrik da maketitize. Osea, aldatutia da eta listo. Urtiek kasi jabe, bai. Osa, ni uli hartxin agontxek. Bai, esko landa, Grazio zuzte kaldera hoeti epi elkarrezketa hau daudenin, zeka, behasen hartzin ikuste baita dinamikie, zein da, baina. Claro. Azkenen ez da bar, nik neure iritsi zemone, alguno kitxe bezkaleki bat, eta berona, bai. Claro. Ok, orduan, txekalte diktadura, bale, guazen teknikan atalea. Broma, azkenen, eta hau askotan errepikatzea den gauza, baina nik uste, jode, talde gehienak nahiko demokratiku ditukelaz, eske bestela, eta beti adibide iguela jartzeat, pean kontrajun gabe, mitiko Joseba Irazoki eta Lagunak, bueno, taldin izena Joseba Irazoki eta Lagunak, orduan, bai baldimeiz Laguna, imaginatziat espero berdek, eta entzak etola dan igual estekola, baina, igual espero berdek, taldin lider horrek eukitzie pixu gehiago, ez? Baina nik uste... Claro, bai, obviamente, badauz taldiek, dana pertsona bat sortut nagoena taldie, eta gero beste musikut diez, pues, kontratauek edo, jo que se, ez da buenak hartxien parte taldien erabakizetan edo komposeketan. Edo bai, baina egot esan, beste maila igual beste, hori da. Claro. Bai, gure kasuen ez, gure kasuen danok parte hartzen du bardin, danatan. Ok. Ba, teknikan atalea pasagu batzuk, eta ja, pixkat zuen gitarrak aitzeko aukeriukiko jau, chat, YouTube, lo que sea, oso ondo zonatzen. Barkatuten bastazun, Iñaki gazei duz, txeitzen nuen. Jun lasai. Dale. Jun lasai motel. Lehenengo galderi euringo jatordun, Iñaki, teknika rutineik baukek? Zero, osea, beroketak, ez teknika rutinerik, ez ebes. Igual, hasi nintzen nien gitarra itxoten, ostra, pues no podías ni poner sol, bakizu, sol, da, igual, bai, epitze zinen, igual, sozer ikasten, sozer reitzen, edo ariketak egiten, ez dakit. Baina, ke ba, osea, teknika rutina nik etxien, pitzen do kanta bat, eta berangan inazten nahi joten, berotuten, albadan suave, da, gero eta kaine gehiago sartzen. Improvisatzen, ez, igual, kantu... Improvisatzen improvisatzen, kanti ataten, edo kanti, bai, un poco así. Ba, musikate a lo que salga, ez? Bai.
Eta badaukek teknika favoritoik, en plan, bai entzuteko, bai jotzeko, esateken hostia, gustatzen zaikela asko. Ez dakit zesan, Osea, Mm. me gustan estos míticos que te habrá hecho un montón de peña da all stops y así ahí. Mm. Bai, da gero ikusteko, adibidez bai egon aitzen, hasi nintzenien orain urte pare batzuk bi Belgrado dalan ikusten nagoen, que hacían, igual nota bat hartun, dileize distor apur beti pini, da hor mantenidu oso luze, rollo lan. Vale, abra baten egin zozeran txekue. Olako gauzak eta, ikusti azkanien direktuen ainarin jutie eta klabatie denporak eta holan, ikusti ez dala trabaten da holan, bai gustan esan dazten. Gero egiz esan, ez kontxo momentuen ez daitxe, ez esan, Osa, ez dago pentsata, no diria gran cosa más. Gero ni oso fananai akordiena eta holan. Gustaren da, ez akordiek edo disonatie, edo oso politxo sonatie, edo horrek gauzekaz bai kantxaten nahi ni burue. Vale, Unai, baukek... Bai, esan, pargatu, Ez, lasai, modela, arratzen egin, lasai. Teknika rutinei baldauek. Teknike rutinine. Nahi, gitarri jotzeak orduan, rutina bat hobetzeko esango jau. Ez dakit, nik ez dako rutineri, normalien beti akorde oso bategaz edo. Osea, guk normalien akordiko lan juten duz, adibidez, menorra izen geran. No? Holan, oso. Nik ez dut erabiltzen akorde osue jokeran taldien. Osea, esan kinte bat, no? Quintie bai... nota y tercera bemol menor y tercera es menor. Es que depende, tío, ez dakit, igual riffek inkenan eta lan, gizau, kinte kaseta lan olgeten dut, gero ja apurret gizau kompliketena, eta igual sartzen dut eze gauze gizau, normalien hasi, como tal, rutinen moduen, kintekaz, edo ritmukaz asko, ez dakit, ez dako rutine bat, como tal, got esan, egunen baten, igual, sozio rentzuten dut gustatzen daztena, igual, askotan pasten daz, musikien txun da, sozio, igual, atentzin ditut daztena, da hori saiatuten nahi joten, edo... Taten, no sé, da hortik azten nahi, ez dakit, ez da rutine bat, como tal. Vale. Azkenin galderiek alde batetik rutinaziok baioz, eta ez baldimaziok zer de jotzekena, ja erantzun delaek. Eta Iñaki intzaten galdera eguela, ze teknikadek ire teknika favoritua gitarran? Entzuteko edo jotzeko biak izan aldek? Niri egiz izan, ritmo guapo bat ondo jota, kintek eta beste gitarra bategaz, melodi polis bategaz, hori da niri gizen guztan daztena. Hau da, pues, jo que sé. Gure kaso bat esango txut, gure kanta batena, no, adibide moduen. Pues ese mi triste. Eres un flipau. Ez edo zein tal altxut esan, gure referentzi moduen pile duzuenak, jo que sé, gure kanta bat esango txut, porque sí. Erakutsi, venga. Autobombo. Ez dakit zelan dan punteo, pues emi triste nada, adibidez. Horrek gauza ez. Horrek gauzek eta lan me flipan, en plan, como base potente bat eta de repente melodi guapa bat egotie. Es que unai oso benetan nio txute, osea, gero ikusko zire zelan txuten da, kabreko son do garbi txoten da, eta ni me flipa, beranen konture ikasi dago etxien, eta, osea, notas al aire, akorde bat ipintzen nota al aireek eta oso garbi da, tío, es una pasada ikusti joten, tío. A ver, mitiko gitarria azten zelan joten da lerauko akordiala. Txamar guztizik zapaltuzuz, da soka bebai, txartu duzu orduen, hori niri me da un poco de tok. Ja. Eta hori landu hilo, gero bebai egize da, que tekniki aldetik izan zunezuk, gustaitzen da ezta asko sokak airera. Vale. Osea, akorde baten, sokak airera egotie, edo enkeran arpegio bat airera egotie sokak eta hori sonidue, hori sonoria de asko gustan handaz niri. Askora biltzen dut hori... Bai, gero nik ezin izan dutekin, askotan. Por cierto, hemen etorri deke zital ez hau zezue bermiokudek, zital. Bai. Haupa bermio, esateik.
Eta ja, ez beste esan. Normalien beti izaten txu zer, no doa esan da. Noiz behin esaten dago zer kanaletik, ez da. Hemen bai, eta listo. Eta listo. Eta lan imetxo esan zozer. Vale, oin ja pixke sufriu gara zingo izuet, vale? Vale. Basiok teknika bat, edo zeo ze, teknika orokorrin gitarran zeo ze, saiatu zetena jotzen, eta ez tezuna lortu. Zendekela, en plan, lo dejo. Bai. Iñaki lo dudo. Ez, lo dudo una polla. Osa, nik intenta osoari intxoten gauzek, tio, osa... Got, esan da, ez naz, bape trebie harintasunegaz, naiz hau dote juen a mi ritmo, da gero nota itxen da, pero basa usen bebai, gero eta harina basa Claro. juen, asko kostan daztori, edo, bai, jo que se, askanien, suipikineketa, nik, noiz, intenta zeu zer egiten, bai, ezer ikusitxeko dut esan, de, badakit zer dan, edo, más o Bai. menos intuyo, dala, akorde bat, arpejizeti egora da bera, Bai. Bai, hori, soy un nabo que flipas, tío, o sea, es intote, inoiz nahi pini metronomi bategaz, itxen gora da bera, da que suene al tiempo. Baina baita, zai izen ez dara hain nolaek, hain ambizioso, zai izen hasi hai bisokakin, edo irukin. Beran ez zai hasi directamente pezkillazo batekin en plan de tiki-tiki. Triadak eta, o sea, adibidez, o sea, enai oso trebien, no noiz intentado, tío, o sea, ahí lo dejamos. Vale. Tranquil, intenta udele, Unai, cuéntame. Nik egiz esan, osea, ni super txarra nahi punteok eta itzen. Vale. Osea, nik normalin ez dut itzen punteok, eta itzen bagote zen be, 10 gizo arpejizuek eta punteo lentuek. Bai, rollo harin nahi, jebize, metala eta hori dana, bide palo. Inoiz be ez dut egin, inoiz ez daz guztaba beha, inbeste hori tekniki da hori. Orduen nik... Nipe unai entzotenien punteuk zon, mitikaz, Ba, horre gauze bez, jo que sé, jasa, bluseda, Likek diez. rockabilis eta hola, no sé, no me se me da nada bien. Ni nahi, uste dut, dakitz, neure kampue, edo da hortik ataten bastasun, pues gizo kostatzen da, bai. Ja, baina intenta muerdek zeu ze jotzia, Bai, claro, o sea, obviamente... Hombre, claro, hau puteatzeko ziok. No sé, o sea... Toca cualquier cosa sin miedo. No sé, nik horre gauza ez, punteu de... Bueno, Horre movidek, ¿sabes? De rock and rollanak eta punteu harinek eta no me salen nada bien. O sea, como que sokak, Bueno. ez du zela... Badakitxoten, se está haciendo de rogar. Bai, Ez. Eta gero oso harin jotie kosteitzen daz. Egize da, que giza gustatzen daz harin jotie horrek gauzek itxi baino, eta jo doten insozer harin errollo, ikerreketan hori sortu gendu noin aspaldiztu no joten, ja, bai, descendentzen bertxino batzuk beste kolega bigaz. Eta, karo, descendentzen kantak batzuk oso harineties. Eta, kostaitzen zan, bai, nik ustot harine bai pieten txatela punteu baino. Te va rollo Tourstin, ahora bai, que van quintek, baina toda hostia. Eso es, horre gauzek, tío, super, no sé, horre movide que... Ba, igual incluso saio hori, azkenin lehen esaten nian, ez baita ze hizkuntza eta ohituta hon, zena, azkenin hori dek. Total. Adibidez zela jo ezaguat 12 urteko ikasle bat, eta tipuk jotzeik, en plan, nahi bihostia moteko matezi, en plan, 12 urte dauzkek, tio, junai parkea jolastea, baina kiston ondo jotzei, kiston exagerauek. Eta zauke kiston rollo bluserue. Eta ni izan ditxoan, blusen ni gaino goto gotzei. Ni bluse, bai, jartzen bai papel bat, egoel defendigo nau, baina ez zaukeat tipu dauken erreztasun hori hortako. Eta gero igual hori baino gauze asko zailo jotzetxiat, baina, klaro, nere zea dekelako, ez, nere hizkuntzie hori dekelako. Claro, nik uste be azten basan horrek gauzez joten ja sikera baterik ikasteko, ja... Azkanin umizara nien ez cuando más chupas, bai, gero gotesan, parte gero genti dau talentu dakona, eta ahora, no hay nada que hacer. O sea, igual tiene un flow de la hostia da mabi urte dako. Ez da bardine azti joten edo ikasten punke, eta bluse. Claro. Gutesan. Claro. Vale, sufrimendu izango jau. Bai. Basiok kontzertutan zatin bat, naizatela kontzertu jotzen, jotzen, eta ja aizatela mentalki preparatzen en de, bueno, basitorrek zati hori, en plan, ala, a ver que sale. Basioko lau zoze.
Nik bakote esati bet, que me cuesta un montón, eh. Honek ez die fijeten uste dut, edo ez daitz, nik ez dut esaten ez eziago, como que, ba, en vez de, oza, diez, azkaniene, eta galderen enda, oza, mitiko de... Hori oso harin da, ze, Iker, eza, ez da bardine grabaten zunien zedie, eza, zedie dau oso geldo grabata, Ja. ensaieten du nien, a toda hostia ensaieten du bebai, eta kontxertutan, ba, ondino frenetiko hau, ba, claro. ondino harina hau, tío, da, nik Claro. es como... o sea, lento ditzen dut, bai, hori, pa que cuele, bai, kostaren daz, la hostia, si no en general, gero ez, o sea, ez dut uste. O sea, kosta como tal, azkenik geukin zuzkanta gut, esan, geukin Claro. inventaduz. O sea, Bai kostaten da igual batxutan, de kantatie, gitarra joti alda batera, da badauz gauze pareren batzuk, tio, Igual ni... pedala kanta hogei hor gauzez. hori da purbete. Ni gauza asko ikesten nahi, bai, no soy nada bueno en el tema got esan, o sea, badakitxoten ritmora da holanda hori, bai, entre pedala, que no sé qué, que no sé cuántos, beti eskapaten da sozer, tío. Ja. Dana da automatize, tío. Bai, ez da. O sea, total. O sea, ja pedal bat alatuten basun beda, beste bat hartzen basun, ja jaleo. Sin bizara, como automatizeten dana. Askotan honek esan bai, Iñaki txau un cable que no me da, venga, va, vale. Claro, adibidez kanta barrizetan, eta duzenatan, pues, inertzia kantan, pues, neunabil tremolugaz apurbe, eta kanta, jo, pedalak, no sé qué, apurbe, claro. pila arte, automatize arte dana, pues, kostaitzen datxo apurbe. Bai, jo como tal, a ver, nik beti faiete dut. O sea, kontzerto danatan sozier faietzen dut beti. O sea, total. Pertsona, Bai, ez du, nik uste ez da bai hori. pentsaten zauzelakon beste mobide baten, edo, jo, ese mobidarez pasaz niri. Kantaten egoti da, ostia, letrie astu edo ize astu, ze nau pentsaten, jo, jo que se, bizar zen ingut. Edo lehen zer Pues muy mal, tío. Movidas así que se te va la olla. Nik ulertzea. Flipas, osea, zuzenien zure burutik gauze asko pasaten ez, automatizetako zu, bai, juten datxun nien buru beste leko batera, es una movida, orduan faieten zu, Bai. Bai. Konzentrazio hori galtzeken egin, ez? Claro, totalmente. Bueno. Anekdota Esan. baten akordaten nahi, da esan joten, lo jodido es eso. Osa, hasi nahi txena afineten, da abri lehenengo kiroago sokak afine, da hasi zenazten Jonan edo berbetan, da nik deje de afinar, da Jonan egazorbetan, da me estáis mirando, dicho Iñaki, que, hostia, al fin, ya está, no sé qué. Y ba, es como, ese gotiarren hor sartunde, tío, da despistetiarren apurbet, jo, Claro. Alako gauzek dauz mille, tío. Ja. Sufriarazteko azkeneko galderiek, igual. Hau sortuan, hau esplikazio hau beti txateat, atema baldin mazio gitarrezketatanak ikusituna sentitzeiat, baina eske esplikagun bardiat, nundi gertorrian goi dau. Ni tapinen oso frikixena, igual, Orduan, inean, rollo, tapinaren testa. Gero, basikamente, zuen tapinik onena, jo. Tranquil, ze gero kontura honitxian, badaola jende bat, oso ondo jotzeula gitarra, baina ez daukela zertan hain teknika espezifiku ezagutu. Orduan jarri nian, rifardoaren testa, bale? Baina gero baita ere konturatu ninduan, badagoela jende bat, naizta igual tapiniko rifardoik ez jotzen dituna arpegio oso politak. Orduan jarri nian arpegioaren testa. Orduan, 3 aukera horietako bat aukerau, tapin, rifardo edo arpegio, eta jo. Que... Ni soy más de arpegios. Vale? Da... Nik tapinek ni puta idea. Rifek eta bai gustan, entonces bai, me la jugaría, o sea, ondo txotiarren me la jugaría, bai, arpegio bateaz. Pues Iñaki egingo dago arpegio bat, da nik rifardo bat ingot. Venga. Es que nik encima Alan, tapin emato Alan, si tendría que tocar algo, intenta ingot. Bakar, jakingo lekido, mítico one, tío. Solo sabría eso. Ni puta idea. Ni puta idea, Hau, esan dako izena honek. Etxio, ezkia. Hau, esan da... Hori izta tapin ez da, edo bai? Ez, hori dek ia tapine. Hori hammer on pull off dek, denbora ostean. Bai, gero bai eitzen da, omen, ting. Hori de hammer on pull off dek. Zuek ni ez nauzu entzute, baino, sigue con el... Bai, eso es. Eso es. O sea, verá cuando sigue. Él sigue así. Eso es. Hori, niretzako, o sea, nik hori atarran hauen en su día joten, bai, claro, ya... Un logro, Todo un logro, niretzako, ¿sabes? La chamarra canchata ahí, guau, ¿qué es esto, chaval? Gero ya tapinek imposible nik hori... De hecho, ez da teknike bat nik erabiltzotena, porque ez da estelako nahan gustaten nire musik estilerako edo...
Unai, egingo zetasun favori etxoteko NDN itetoko encima. Vale. A ver, va. O sea, como que hacemos dos en una, o así. Zuk jo NDN Bueno, vale. eta gero nik emango txuzuri Vale. oportunidad. Vale. Venga. Nor da norbera joku kantie. Holan arpegizu erakusko txut. Vale. Da gure bastasun komplikado ipini egingot, zozer. Venga. Tranquil. A tomar por culo. Tiempo de según marcada. Epa, ¿cómo era? Saca de polla de otra movida, ¿eh? O sea, esta cantidad. Me ha dado por ahí, Ay. Brutal. Hoy se ha observado Marvin Gaye, ¿qué hostias es, tío? Ba, no tengo ni puta idea. Ba, gero niri asko gustatzen dazte estriadak eta holan da askotan egona, igual, yo que sé. Es extremo edo holan da, extremo duro, así. Está hecho, holan alnai egon, yo que sé. Egon guztize. Ba, hori holan geratuko nahi. Joder, chapo, Holan, tocando así sin más, Claro, es que honetako nada, memori musikal asko nik adibidez, ez dakit zema cover, jo gotezen nire bizi zen, ze ni coverrak kasi dut gitarri joten, baie, gero danak astutu daztez. Danak, absolutamente. Nik fijena y tempo nigaz que estuden dazte, o sea, que sí se me olvidan las cosas, pero que bai tengo capacidad de que akordatzen nahi gauzas. Nik etxekaltegaz akordeitzen nahi, joten dutelako nazte buru ize, eta ensaieten dulako, bestera ni de palo nahi akordaten. Ba, rollo, te acuerdas, Dino eta holan. Ez, erakuz kanta batzuk maketa garaizen egin duzenak, eta, karo, Iñaki dana dakiz. Nik ez dakitz bat bez, tío. Osea, fatal. Horretako, soy muy malo, memori txarra, tío. En general, memori txarra, Youtuber batek esaten zian, gitarra youtuber, este cosa famosu, baino tipu oso makini, esaten zian. Konstiente izen, gitarri jotze baldima, momentu baten gauze gaztu jaiela. Ba, Eta kiston amorru batek, baina eske egizek, ez bat praktikatzen eta ez baldimak, ez baldimak bueltatzen leku horta, kaput. Claro, total. Hau esan da unai, ez aiz libratzen, nun da rifardo hori. Ba, norda norbera ingura, bizeok ingu. Venga. Hau da nitzako arpegizorik ez da itxo bie bana. Igual politzena diskotik politzena. Da, geure cantidad, pero te juro que, Bai, oza, guapo hau. El pito en punta, tío. Oza, de arpegizo bat con unos punteillos, edo no sé cómo llamarlo. Txan, fuera esto. Mundo pedal. Marka zeuk denporia. Vale. Sin más. Guapo. Ni hori ju nahi joten lehen justo, lo de... Hau esan da gustatenekin, lo de... Hemen dako tor joko bat nire erara. Horako tonterizek. Guapo, oso guapo. Vale, esan. Ez horra adibidez da, nik base bat eitzen joten, oza, apuro akorde, da Iñaki goritzen da banetik. Ba, si no, dale una de... ¿Cómo es? Ya bertxinu ya, es que no me acuerdo, te lo juro, tío. Da descendentzen esan zuten alen. Esan, zer zuzela esaten... Ja urrengo galdera pasau bernean, ja atalontan bi galdera gelitze zizkuk, eta normalmente ameika karte oten hau gehien bat ordu terdi, ze bestela YouTubeak horrek totxazo bat, en plan, bi ordu eta piko. Ordu terdi, más o menos ino idiat, orduan ja hori, azken atalea bi galdera hau egin, eta ja guztota pasatuko baituko, bale? Alare hondik gauza batzuk eskako giztet, tranquil. Bale, orduan galdera haudek, behatz ekstra bat euki beharko bazen nukete, nun eta zeatik?
Zerrokin parkatu ditu. Bietza, vale, bietza bietza. extra bat. Extra bat. Bai, Eh, gitarra jotzeko, vale? Se supone. Ba, igual, yo que sé, akorde jartu keitzeko, en plan, Galderia da non, eskerran eskuman, Hori da, zeitzik, eskerrian nun, eskuman nun. hemen, ba, nik uste dut, igual, amen. Beste agudoren bat topateko, sabes? Beste En txiki plan, bat. amen dakozu, bai, beste txiki bet, porque amen badakozu basi Hori- eta tal, no sé qué, Hori hartzizuz, gehien grabiek. emandako den erantzuna, hori, Bai, Bai. medios, bai, gero beste bat, pues yo que sé, beste agudoren batera helduteko, igual beste melodi bete itxeko, yo que sé, holako zer. Nik bai pingo zaten hori, oza, está más claro que la hostia. Bai, ebe bai, oza, nik asko txupe izan dute frustrante, Jimmy y toda esta bai, peña, bai, tío. claro. Da, claro, tocaban así, tío. Ya. Bai, Snipe Pape Trevier a llamarlo disegas para clavar la grave. Bai. ¿Sabes? Como, igual le apurbe Lucía, güey, o que pueda articular ahí de puta madre, tío, está hecho. Buen día. Estaría bien, En plan, beste bat okitxilo dize da, amen basie, Amen. gero amen, bai, no estaría mal. Eta, kontzertu batea ze emango zenukete, zuen ustez zer deko bie. Gitarra txar bat amplion batekin, eo gitarra on bat ampli txar batekin. Zer da, obia, güey. Bai, zer nahiago, ze izango zenukete zuek nahiago kontzertu batea emateko. Ni gitarra txarra. No, pero bai. Vale. Ados natxiok. Claro, galdera hau matiza ulege hasta el infinito, ez? Zer de gitarra txar bat, zer de ampli txar bat, gitarra txar batek desafina huiteik behireatzeakin bakarrik, bueno, asko matiza Ja, hori bai. batek. Baina, ordun horrek esan nahi dik zuen ustez igual bakoitzan soinua gehiago dela amplian gitarra baino. Eske gau. Nik egiz esan, ampli txar bat da, gitarra txar bategaz, alzube bai, jo, de puta madre, baina ampli txar batek asko itzen dau, ez da itxe, finketu soinue egot esan, osea, Bai. suena muy Puntxe, chapa, puntxe. suena muy chapa, ez dakit, Bai, falta... Suena basura, ya está. Oso, hori de... Basura. Osea, azkenien lo ditxasune bat, kon amplisek edo, kolore bat ba, kon ja, yo que sé, tío, kinte bat beti sonako txugondo. Claro. Osea, ez dakit. Vaya, no te creas, aún así batxutan te suena y... Ja, ba, eski gitarra hon bat bakosun ampli bet, de 15 pavos akademi bet, pues, Tu puta. Vale. zetako guzo gitarra hon bat. Claro, Ja. bai, ni zuekin adoz natxiok. Ba, azken atalea pasa horretik gauza bat eskauko dizuet, bale? Eta horiek, ni, ontxe etorriko nauk zerbeza baten bilen itxik, eta lagakoia eta audientzixe zuen esku, bale? Así que, bueno, berez, nahi bazue txiste bat kontau alde zuen, jake bi gitarra eskutan dauzketzuen, nik uste logiko nahekela, Pixon Artin zeo ze jotzi, bale? Yo, tío. ¿Y qué tocamos, Unai? Zeu horia zeuen esku, ontxe nago. Pare bat irua bainotu. ¿Nos da Norbera de rollo acustique o alguna otra cosa, tío? Bai, hori ondino ez. Guzu jo inertziak. Vale, suave, o sea, sin distor ni nada. Eso es, bai, bueno, efektukaz bai distor barik gura. Vale.
Betiko zirudien. Beti fallete dut non, pero bueno. Nahiko ondo. Vale, tranqui, no, pero vaya. Tampoco es que seamos aquí los putos amos de la Gainera justago kanti barriz edales, pues... Bai, kostaitzen da. Gehiago kostan Bete. askantatien hiri egiz esan, tio. mm, Bai, hori. Tranqui, Listo. justo orain amaitxu de kanti, Justo. Justo orain amaitxu de kanti. Perfecto. Buah, de lujo. A ver. Vale, esan bezala ja pasau batxu pixkat gusto pertsonaletara, vale? Pixkat ikusteko, zuen influentziak zein dituen. Orduan, galdera batzu ditu pixkat komplikauek, baino, ez euki beharrik dana batea botatzeko. Hau da, lehenengo galderiedek zeinek zuen talde favoritue. Claro, bat baino gehiago eukiko jezue, pertsona normalak bezala. Bai. Orduan, claro, esan aldezu orain bat edo bi, eta gero eukiko jezu aukerak beste galdera batzutan beste izen batzuk botatzeko. Vale? Orduan, bueno, lehenengo galdera, zein dezuen talde favoritue? Bai, orain, edo bizi guztikue. Zeukuzune honai. Euk aukera uzen nahi deken esan. Nik uste dut esango dela orain momentun igual, si es que... Bai. Orain momentu nik uste dela Turstil. Es que grupazo bata. Bai. Niri asko gustatzen azte diz esan, Osea, kaina aldetik, rollo aldetik, gero, osea, ez dago itxoten dropieta, tio, tokan estandaren txoten dauie, baina toda hostia du ez, dropa izetik lez. Es una pasada, tio. Hostia, hori zaila, Bai, bada gatxa. Da, gero, honetan azken zeitan da apurbetin jau holan investige melodikotasunegaz da holan, da efekto batzukaz da holan, da oso guapo da. Zimaz da talde bat pasa buena hardcorra beste maile batera, digamos. Bueno, melodiko puntugaz edo postorregaz, no? Da zure taldi... A ver, nik eske hori, osea, jo nahi esaten de lehen gaztetan, pues bai esaten zinen, como, tenías ídolos, no? Denporiegaz gero eta gitxio, osea, ya, como que badu txule apurbet hori idolotasune edo. Bai. Beti, osea, hasi nintzenien gitarra joten da musiki entzuten, Iker bateri joligaz, hasi nintzen entzuten Red Hot, asako, da, baina mogollon, que enchufe esan duen, diskografikoz dizen 0, tio. Da, gusta esan dazkun batez be, John Frusciante gitaristie, ez da, tenia algo. Bai, eske oso berezixea. Aldazan, zein funkiz etxoteko erie, funkiz punkapor bategaz naztata galan da apurbet agresibo txue, edo arpegizuk, edo dako zen eitzeko erie, edo ez da, niri asko gustatzen daz gaur egun bebai, da gero proiektu edako bera bakarrik bebai, que es una puta pasada bebai. Zadako kanta batzuk, batez be, batako laten aio lan Time Tonight, que da, tristie, pero tristie que se te mete en los huesos y triste de verdad, tío. Da oso guapo. Da berori John Frusciante asko gustatzen daz. Da Red Hot. Gehiago zer, es que gaur egonan egon entzuten bastakitz. Kalamento gaz egon nahitzen enamorata, burbeton txeke se me está yendo la tontería, turstile a saco, tutxebe bai talde moduen, lauro nik usta esan dazkon tutxamore, egiz esan. Ez que sako talde daz, bueno, bat legitekotan nik uste dut eske Iñaki ez Red Hot. Nik Turstil izan dut orain dalakon igual gizen gustan daztena. Baina nik uste dut en plan markateko referente edo gitarriste moduen eintxune apurroete hastie. Bai.
nik uste dut zurre jot zarala, eta Bai. nik uste dut berri nahiela. Bai. Da niri berri gustadazte, da... Gaina Ala apuret, kasualia ez, men txatine lizartxok jarri dik, eta Euskal Herriko taldetatik? Niri gaur egun enamoratan hau Tuzegaz, tío. Gernikeko Tuzegaz. Laguneti ez. Da, egiz esan, me da igual lagunek esatie. Musiki bat itzen da hoie, tío, que me parece una puta pasada. Edorta, ez, horko gitarristia. bai, Horta da gitaristie, Mirri da basu jolie, eta Arza, Peio da bateri jolie. Eta ez daitz, da post-hardcore bat, no sé, encima oso euskaldune da, undergroundekue da, me gusta, tío. Got, hasi ginenetik taldigaz joten, tío, esetu, hainbeste talde da, hainbeste Euskal Herriko musike talde eszena, eta horregaz nau nik batez be gaur egun enamorata, porque es lo que me sorprende, tío. Da ganera euskeraz da euskerie maite du, bertoko gara, da nik uste dute kutsu betakola. Eta hori gustatzen da, oso enamorata goten nahi euskal taldikaz. Alda esan Tuz, adibidez nahi, zo nahi Madeleinen kantaren bat ataten, Banana segaz bebai, Sofa, hainbeste talde. ez que nahi dakotez euskal taldik adibidez dakotez. Dena. Bai, ez que hori zuna izaten. En plan, direktun ikustinak, dakotez favorituk eta gero entxutinak, apurret, separata. Bai. Direktunak, babitu adibidez bat, Dena, nitxako zuzenien Dena, te rompe la cabeza. Da entxuteko, ez dakiz, tío. Zer no entzuten ni orain. Ni al revés, Dena asko gustatzen da este intxutie. Bebai direktu, bai, direktu entoz ikustiete, juro que es una puta gozada, tío. Da zuri gustako lekidatxo nik uste. Adibidez, asko txupen hauen, jake Tuzegaz eta bizia bizen, asko txupen hauen Iner. Inerren diskue, Iner asko da, gustatzen da. Pedro de Lion roiu da. Iner da edorta, Tuzeko edorta, gitarri joten daue bai beste talde baten, abestu daue bai, baina ikitxi hau. Gero da, geure lagun bategaz Fidalegaz dakon proiektu bat, diez, bera, Fidal, edorta, eta gero, nahiak baten bestikaz, Remen eta Musa. Da como un rollo, unai erik gustan, nacho bastante Pedro de Lion, David Bazan da alako rolluek, bai euskera sabestute. Anari, rollo Anari, bai. Euskera sabestute, super guapo. Oso guapo hau. Vale, bueno, ja grupo asko aipatu ditxo, baina ni nire galdera izango ja. Disko favoritu, Disko favoritu, Es que galdera komplikada beti ez, tío. Bai, baina eski horretik gustatzen zitek etortzie gonbidatue jakin gabe ze erantzun behar duen. Azkenin erantzuna irutzitek askoz naturalo dekela. Eta momentun burun azaltzezaken disko hori botatzek eta jazta. Etxetik ikartze aldean pentsaute, hemen hau izango jat, eta hemen hori izango jat, bale, ondo zio, baina, naturaltasun hau geixo gustatzen zitek. Nik esango txut, segun eta nire momentu baten asko marka zagozten talde bat, o disko bat. Momentu horregaitxik, mazkena ez gustatzen daztelako gizau beste bat baino. Bai, esango lekidot Bon Iverren Forema Forever hau. Hori izango zen disko bat niri asko marka oztena beran gara izen, da... Sin más. Nik pare batxu soltakotez bi red jotenak, hasi al tuntun, beragaz hasi nahi da, bera da niri geixen marka izan doztenak izan. Diez Blood Sugar Says Magic eta Mother's Milk. Diez Mother's Milk da harina okue, da Blood Sugar horrengo okue. Blood Sugar da como ya la explosión de euren rollo kuna. Da Mother's Milk da purbet harina okue, baina nik te juro recomendable entxutie, gustatzen batxuna purbete hori funky da kaini, Azkanien funky se sartuti bezka da mezcla entre rock, funky da punk da holan, da oso guapu da. Baina gero gaur egungo bat, kauen die. Alzulez ikusi nahiko amerikanuk ari ez. Bai, joder. Eskarei ez hain british, asko superamerikanuk ari ez, en general. Osea, estilu gaitxik eta, pues imaz taldi gaitxik. Azara gontutxegaz, titel fai. Es que, claro, movimento bat pillo dozku guri, gu horron garana, en plan, referente moduen asko hartun dune, dana Kaliforniako hardcore, post-hardcorean munduen. Claro, es que hor ditatu ordena. Gara adibidez sakaraten, lehen esan zulez, justo marki bat da arkaitxegaz, egon zien ataten, hori, descendentzen justo CD bi, My Logos Chocolate eta horrengokuek ez da izan dako nizena. Da, Milona, tio, nik entxunagoen osorik, eta bai beste pasada bata, Eta My Logos Chocolate, en plan, disko zurize eta horize, sabes? Bai, eso Como es. karatulien... Ez izena gaitxik, sino kolori gaitxik. Bai, uno más añejo, no.
Eta kantu favoritua? Hostia puta. Nik esango lekidot, tu te amore honest sleep. Bai, Asko gustatzen da, tío. O sea, da oso ilune. Muy oscurito, chillao. Tampoco ese rollo converge solan. O sea, ulertu itzen da, zer. Vale, Bai, hori ondo. zer ulertutzen da, bai, tío. O sea, bastante enamoratzen egin horregaz kantigaz da. Uste que tiene algo que gustaitzen daztela. Igual neure izakerigaz dako zer ikusi, o sea, rollo iluntasune da agresibidadie, disonantzize asko gustatzen daztela. Jo, nik esango... Ola narin esan da, tío. Nik esango topikazo bat, es que, claro, zu pentsa, tío, beran gara izen zen la hostia hori atatie. Eta, claro, niri da talde bat, asko jo, eskipitu alda esan, bai. Oraino super bici... Orain super bicietan hauela con beste kanta batera basizena, bai, porque me ha dado por ahí. Bai, está basiz. Es que da Nirvanan Smell Like Teen Spirit, es que da kanta bat, que es un super mítico, lo que tú quieras, es que pentsa hor gara izen hori atatie, da asimileten basun kantie, es un temazo. Bai. Da Brit eta Holland. Eta de por sí es un temazo, O sea, es que da, solo que va hori, ya hainbeste bidarres entzuten da hori dana, pues quíate de raya, ¿no? Hainbeste urteakos kanti, que es la mítica que aprendes con el combo de la música escola, no sé qué, mundo guztiz jotan da bonareleko bidarres gitarran, hori da la de Deep Purple, Smoke on the Water y su puta madre. Pues horrek 10, apurret, que son unos míticas canciones, vaya, es que ni echako es un temazo, es un, no sé, un clásico, un temazo. Bai, a ver, asko dauz, da gero segun zerreiokiko nik hori soltatxute altuntunarin da lehengoko si pasazten aburotik, Si no, algaragon txikerbetan... Tranquil. Lizartxo, irakurri dut, baina galdera hori amaieran ingo zoat nire ohiko beste galdera tegetik, txatin galdera bat nik, eta irutzizite hori ondo jungo gala nire azken bigarren galderakin, no? Azken hirugarrena, más o menos. Zuk pentsa guk ez dakik guzela galderak, ez du ikusten ezer bakarrik. Claro. Baina, bueno, behai Lizartxo behai abisatzeko ban. Nahi dat oin Dream Team bat, vale? Dream Team bat, rollo supergrupo bat, etxie zuek, haudek. Beste era bat galdetzeko, zuen bajista favoritu edo asko gustatzen zuen baterista bat, edo ordu nahi dat Dream Team bat, dago ditzak. Complicate, Joa, chaval, nik... Zale jidu peñia da egin talde bat. Ja. Con la puta peña. Horiek. Bitu, ni bateriste moduen klaru dakot, uste dut. Esango zan tu txamoreko Elliot Smith. Bai. Taylor Hawkins da la corea mape, bai. Es que niri... Elliot tiene... Nitxako tu txamoreko bateristi es un... Bai, makiño puta da. Fuera de serie. Hori hartu guna ben bateriste moduen. Gero abeslari moduen hartungo nauen, karo, nire rollo talde bat eitxeko. Abeslari moduen hartungo nauen Justin Vernon, dana boni bereko kantantie. Gitarriste moduen... Es que ni puta idea. Edo zero, nahi. Segi, ja. Baina, que se euskal artista bat sartutik gaitxein nire ustez Gorka Urbizu super makina bat gitarregaz. Gorka Urbizu sartungo nauen gitarran. Eta... Bai, sin cantar, Eso es. Bai, gitarran bakarrik. Eta gero bajiste moduen, pues... Ez dakiz, tío. Flea. Nik baitu, ez ezer desberdin eitxiarren da. Ez txuten orain, Ez da entzuten. Ez? Ez dakio zeitxik ez entzuten, zezer zelta asko gauri igual. A ver. Momentu bat. Orain bai. Vale. Igual, es que mobile justu emendatzen aizitan da kamari emendatzen ziguar ordukuno azkar kargadori kartzea da. Igual, mikrofonu ikutu zoat, momentu bat, hemen entzutezitek, entzutezipek. Esan diat hori, bajista etzaiola ino importa eta Iñaki botatzeko hiriak. Baina esan bajistaren negatimak. Zeran, repetido txutule. Unai izaten ditxoan nahi baldin mau bajistare esateko. Etzako ino importa, baina, bueno, ya que hemen gauden. Que ba, si denpori gazik zu, batez taldi izan keran, bajistie dara... Ditzen da sako, deste nahi joan. Mantxaketan duenien da, ez da duenien da. Bai. Bari talde bat, es una mierda. Ala. Baina gitarrista gaitu bajista bromakin berrazio.
Gitarrak pesau batxut diez, tío. Ala gaituk, eta plaga bat, bai. Así es. Alaek, baina, Bai, bueno, bai. Bueno, ni behintzat ez Aztia. gaitu bajistak. A ver, nik zer esatia arren, no sé. A ver, Unai ya me ha quitado el cabrón de turno. Está hecho, nik esango leki dut Foo Fighterseko, bueno, Taylor Hawkins, edo, bai, gatuko nekena igual, Dave Grohl. Dave Grohl, bateriz joten. Dave Grohl bingo bateriz joten, que denpori daru bateriz jo barik. Gale. Gero, gitarri joten, gustako leki dazte, hori, Kalamentoko Aleix, ipini, Mm. bajue joten, ipingo leki dut geure lagun Mirri, eta abestuten, buah, Depende zer guzun, tío. bai. Claro. Viendo el rollo ahora, por descarte, a ver, se hostia hecho aquí. Que pensas zer sartuzun, Dave, bai. Has pillado de, Una plan, locura. Que sí, vaya. hardcore, rock alternativo, Hori de. Bai, Jeremy Ball, mi lekikuta, esa lekikuta esan goten, Tutxamoreko, Tutxamoreko, esan abeslari. Bai. Jo, lehen pasaz bat, tío, dana, hostia, bifiklairoko bai, me cago en Dios. Gustatzen dut. Zandako izan horren morroiek? Hostia, pues Simon Neil. Eso, Simon. Simon Neil. Bai. Hori makina bat la hostia, chaval. La gitarra esaten be bai. Bueno, hemen, hau normalin nini daten galdera bat, orduan, segurazki nere galderetako batetik aldauko baina, bueno, potrosorri galdetzeik. Ze iruditzen gorka horbizun bakarkako lana, jaka aipatu dezuen. Bai. Bueno, si queréis que hablemos de Godka, como dirías tú. Hori da, de Kotka. Niri asko gustatzen dazte egiz esan. Osa, bastante. Da, ikusten entzuten zu CDs. Direktu nesatokin handino oportunidad ikusteko, nahi juen. Antxek, Gerniken da, uste do, datoren nigien. Nik ez CDien entzundotena, una pasada. Osa, oso organikito sonaten dau, baju oso potentiekaz egiz esan. Osa, baju oso presentiekaz. Da, niri asko guzti izan da ez dana. Osa, bakote ze kanta bi hauek, kanta txarra hauek, adibidez esan da, tren bat edalaka guztan da, bastante. Tren bat toki bat, da, azkenna CD-kuta lan bebai. Nik egiz esan ez dakote kejarik bastante gustadas. Badakitxe gorka dana, da, asikatan junai como, venga, a ver, que anda este flipau. Eta hori, gero me he tenido que callar la boca, da, oso lan politxein jo. Es que pentsala ibe beste topikatu batala gorka horbizuri, estáis como que bombas como Nacho Beti, no sé qué, no sé cuántos. Bai, como que es más fama que, Tío, bai, es que languille, ¿sabes? Bakizu zemat, osea, egiz esan da, bakizu zemat egin jauen euskal musiki gaitxik eta euskal kulturi gaitxik. Zemat hit, zauzkik berri txarrak. Zemat bakizu zauzkik zemat egin berri txarrak. Orduan eske, nik ja uste dut, bueno, nire referente oso handiz izan da, obviamente, eitzen dauen gauze bakotxa, beti izango da ona, tío. Eske, da inoiz ez dau, hankasartzerik gotesan, sozer de, hau mierda bat dela hostia, edo sozer esan zuke, que la has liado, edo, ez, tío, como que dana pentsaten dago asko, eta eitzen dagoena beti da ona, tío. Hori, eso parece, Eta, bueno, neure ikuspuntutik behintzat, eta, ez dakiz, beran azken lana, netxako, hasikera baten no me entraba tanto, bai, gero entzuten, ba, oso diskon bata, bai, jakin reinbetate morroie, talde batetik dator, zelan atara hori diskue, egiz edake berari beti guzta izen datxo, bori, David Bazan, Pedro Lion, honen talde guztize, apurret beran kutxudako, bai. Nik, apurret, beneure paja mentalak eitzen, gorkak esan zauenien, ba, izo zerrengo, no seke, ni pentsabat, ba, edo eitzen zu, edo akustiko eitzen zu, edo lako zuzera eitzen zu, oza, beste talde bat no lo veía ni jarto. Niri formato, pero asko gustan dazte, a ver, igual lo de dos baterías así, pues me la pela un poco. Esto ikusi zuzenin nik inoiz, ondino, gustako lekiazte ikustie. Ikusi do pidixo pareren batxo, bai, esan, ba, bi bateri da holan, gustako lekiazte ikustie, a ver, ze desberdintasun dagoen, itxon bat bengo, ze bardinek, eta holan. Bai, hori, lehen esan dutena, grabaketik gaitxik, nike, como suena, tío, serie asko gustatzen daz, tío. Bastante. Está rebuscado, oza, dau grabata modo gordin baten, bai eko zuen aldi berien, ez dakitxo. Eta, ez daiz, disko nada, a ver, kanta batzuk gizego estan beste batzuk baino, como todos los discos.
Bai, Nei adibidez, etxe bat izan dekela, bai. hori zenuen lehenengo, eta diskoko azkenetakoek, baina hori zenuen lehenengo kantu sartu zitean, en plan de nostalgi hori edo, hori arrapauen atxean. Bai, Segidun sartuten txuen tono, bai. Tan, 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 tan. Hori. Eta gero besterik eze asko gustau zitean, ze dek mitiko tropeauteko akorde hosek. Ez, mitiko akordeko novena, akorde tercera menor, en plan, sartzen Eske hori, eske beran kutsue da, tío, hori hori nostalgize, eta hori da nire bai, izen guztan aztena en general musiken, hori nostalgize, gitarratan, agotxatan, horun gorkak hori oso ondo itzen dau, da horrela itxi beti gustatzen daz, itzen dagoen dana, bai. Eta esan. Es que izenak eta se me van un poco, diskunak izen. Niri tren bat gustan, bastante. Ikusmenak itxututa gaur. Vale, bai. Bai. Eta horri ziteko oso ondo aipatu dezutela nostalgixe urrengo galderera juteko, eta ja, gelitizku beste iru lau asko jota, ez, ja, amaikak pasatxo dituk, ez dira destarezuek eukin nahi hemen lokalien etxea junga obligatu. Afalduteko, tranquil. Hori. Bizar bihar itxen du, baina... Joder, ezin hori izan, tío. Ez gustora nahi. Ni libre, no. Nik ez, ni bihar itxen du, gustora nahi. Vale. Es la mítica, mañana curro, pero ahora no me quiero ir, cago en Dios. Esan. Nostalgia aipatu dezuela, nor berpiztuko zenukete bere kontzertu batera jun, eta age batzea berriz zulora batatzeko. Berpiztu, beran kontzertu batera juteko, da gero ez da boteteko zulora. Hori da. Obviamente nire bana, no? Kurti ingo zanzune berpiztu? Nik uste bai, está claro, Bai, ez? Nick Jimmy edo ya me gustaría verle también. No he visto, tío. Ya. Sí, Sam. Alguno de la generación del 27, tío. Sí. Amy Winehouse, sí. Gustan de este tema, que rollo Valeria sí está bastante guapo. Oye, tampoco... Esto no se agarra inbeste. Bueno, Queen es que Queen directo nik usti sería bestial, Bai. Freddy ikusten eberan movide que itxen, tío. Hostia puta. Hola, kososo. Vale, galdera bat, Euskal Herria zatitzen duen galdera bat. Lertxundi ala Laboa? Laboa. Bisek dauz guapo, bai, Laboa guapa, da, experimentala, da. Oso hori agorrela bai. Iluntxu haue, tristi haue. Bueno, tristi haue ves, Benito Badakoz bai kanta. Es que tristi haue, gerazten zanale kantak ikusten zehoztigu dagoin esan da lan bai. Nik ez dut ikusi askorik, bai, ez da ditxe, martxabaten lehen notak edo ez da izin dan da. Baten egon nahi txene, talako kaitxegaz, da vinilundako CD, da zigien entzuten mazun kanta osuek zaratak eta da hostio una jartada, beran temporarako era como txo. Ni sarren hau txaten me flipa, What tío. the fuck? Da bueno, tío. Pero behin txauina, izan da intxauina, kienzazpik berrik. Gaztetasuna eta sartasuna mitiko de... Ez txinaurri bat, martxa baten lehenotak ez zuen? Dinote... Gaztetasuna hizo Willis, bai, aldazan, Laboan kantak esan ziren hain beste taldek jota, ezta? Eso es. Que berriteko lilurarik. Eso es, eta kienzazpik izan izarren hau txau. Bai, hori guapo da. Eta hori da temazo bat dela, hostia. Total, que juna izaten, nire etxako Laboan kantak, bai, eske Benito Nagotxa... Ya. Es de locutor de radio, tío. Vale, pero a mí yo me sentiría identificado con Mikel, tío. O sea, verá... Gustaitzen da, hori musiko moduen gustaitzen da, holako musikuek, ¿sabes? O sea, soruek. Apur bat hori sorotasun edo kreatibitari puntu gazte. Originaltasun puntu hori okenak, ez? Bai, da ganea hor gara izen. Claro, ez que hori beste... Hori pentsa en bideo, bai. Ze gara itzen da oinze hori kantue euskeraz, euskal kulturi bultzatuten hor gara izen. Sikera baten uste demorreiek ez hauela jakin izan euskeraz, bez? No? Etxen txu kantatan interpreta, berantxako zesaten zan euskeri entxutie. Zaratakaz da, porque no entendía una mierda. Dalako gauseketa, super guapo hau. Joder, bai, hori nekian. Vale, bi galdera. Está dicho, igual me lo he inventado, Es que oso ondo gelditu, si hori etxak izan. Inok ez dago izan gauzek. Hori. Vale, azken bi galdera, ok? Haudek la resistenciago galdera, vale? Baino, tranquil. Nik nahi dira jakin, eta lehen Iñakik más o menos erantzundik, baina nik nahi dira jakin gitxi. momentu hontan zenbat gitarra dauzke zuen, eta zenbat ordaindu dezuen gitarra jotako bagoitza. Eta,
Lizartxoren galdera izan dek. Galdera lotxagabea. Zenbat diru inbertitu dezu pedaleran? Orduan, bueno. Hostia. Gitarrak eta pedalera. Ba, nik joteko taldigaz gitarra bidakotez. Ah, Dana, hau, la guitarra de mi vida. zer de gitarra hori? Hau da gitarra bat, una Transformer, bueno, ez da Transformer bat, da gitarra oso arraro bat. Ez que, Ba, bitu, hau gitarria, opari beti izan zen, morroi batena, okin seguna denda bat Bilbonen, laro eta margarren amarkan edo, Niri ez behitu, berari konta, nik historiz badaitz. eta, pues, gitarra hau da, como, de boutique, no? En Vale. plan, egin zauena diseño bat Dan Armstrongek, dela gitarriste bat, edo, aha, eta Weston Markie ez duzu? ez, Weston Markie da marka bat izana amerikano batek erosi zauen, txino edo japonez baten dekoraten. Eta Weston Markie sortu zauen. Eta hortik atara zauen, hau edizinue dana, como mezcla bat entre estrato, teleka, jarto bat. Ja, ez que baina bazauke, Jazzmaster tokezillo bat bazauk, Bai. ez? Ego, Fender Jaguar eta rollo pixkat... Eso es. zea Apurrete hori. Fenderren gitarra guztizek nahaztute, hau da. Eta pastille pe bai, como muy harto, como pastille triple batako, no sé, jarta bata. Da la guitarra de mi vida diño txutze, es que ez dut ondino topa beste gitarra bat, Ja, holan sonatu, buena. ja. Oso kalidad honesku da. Adibidez beste gunien teleka batako uste dut American Special bat. Eta aldatu guzantxo pastille simpli, ba, bueno, pues gustatzen atxo jumbukeran soinu edo guzantxo ipini hori. Eta gaur egon datxoten beragaz da, bueltaten pizan ozta ere gitarrara. Osa, Ez gustatzen dagoelako da. nagustu. Osa, es que niri teleki asko gustan estetikamente. Bai, Eta, pues, hartu nagoen hori telekia, ba, claro, sonido simple guretzako ez da viable. karo. Orduen, pues eso, aldatu intxatez pastille, minut humbuker bat, bai eske, tío, ez dakitz, ondino ez dut iguala soniduen ona gitarrina, Ja. horrena gitarrina ino bategaz bestio. Mhm. Eta hori horre bizetako, ez da gero beste akustiko batako dana neureleko gitarri erosi nagoena. Fenderra, no? Beste Fender de Fender CD bat. natural bat. Mhm. Eta, la pasta? Hau Ah, opari izan dek, ez? Bai, Hau hau bai. pari beti izan, teleki uste dut sortxiron pabo, Ba, ondo. eta akustikoa iruron pabo dola. Eta gero pedaleran invertite, yo que sé, tío, no sé. Zemat igual. Encima anekdota da guapo batako zu Holy Grail kontateko gazu konta ze hosti Ja, bai. personatxo pedalari kontzertu bat. Ez dakit, igual mi epa inguru no dola, más o menos. Sortxiron mie. Aldai zen, bai, nik uste dut gehiago dagoela. Bai, Seguru. bai, aldazan. Eski hau bakarri ja Zaitu, una iruron pabo, bat, diez. bi, iru, lau, bost, sei, zazpi, sortxi pedal dauz, no? Ja. Y matemática cuando va zen, afinadora, reverb bat, bi overdrive, 1000 euro inguru, delay bet, no? iru kanaleku edo... Horrek baltseko dirutza bat, ez? Delay horrek, segura. Bai, flashbacka, Bai. gero Straimoneko Blue Sky, reverba. Hori da, Que eso vale, Vale. pasta. iruron eta mar, da segundakue. Osa, barriz Bai, bosten bai, da. bai. Vale. Bueno, Lizartxo entea guaiz, ez? Pedalera onaziok. Nahi pro segunda mano, Beti, dana. Bai. Nik azikera batean nahi txuri hartu nahi. Azikeatan diruekin hauen da, egoera honino nahi txen da, me la pela ba, donde gastar, eta como quería ya, erositzen hauen. Claro. Esan igual diru askoko gauzek, bai, bueno, 1 euro, berre 1 euroko pedalak eta lan bartu ditxen hauen. De primera mano, bai, gero, eske egize da, segunda manotik es que te sale de puta madre, tío. Es que zetako kantxako zara... O sea, gastati da tiro gehiagoen, bai. A ver, altxurten rana, bai, Baina normalin. normalien, Ze urten tío. txurrana ba, tío. Ez dakit igual, yo que sé. O CD que era una réplica, pues era una réplica ya dado la chichaca, dago hasta Ja, bai. ahora también. Lehen okitzen nauen. OCD replika bat. Ba, azken galderi botako izuet. Zelen inakik izan ditxi bere gitarrak, más o menos. Ah, vale. Eta azken galdera haudek, oin arte, azken minutok ongatuk zuen guztuk entzuten, ez? Ze gustatzen zaizuen. Eta nahi da jakin ze etzaizuen gustatzen, bale? Eta beti egiteaten bezala, galderi zentrauen goiat, o galderi konkretauen goiat, bale? Eta, oantxe bertan emango baldiman izueke aukerie, mundu mailan edo Euskal Herri mailan, talde edo bakarlari bat eta bere diskografio zue ezabatzeko, zein aukerako zenukete? Pertsona ez, baina talde edo bakarlari hori, eta bere diskografio zue, kaput. Niri orain momentuen, toda la cringe, ETS. Bai, Uh, bai. A ver, sin más, es que
Gote sansatos rollo batetik, ikusten seguro beste rollo popero batera duela, bai, fuertemente da holan, da ez dakit, tío, pues como que se ve el plumero da holan, da ez dakit, Men. Sin más, Nick adibidez a estos se les ve el plumero, vaya, porque ellos quieren. Bulego, ellos esan, o sea, leche tema que tengo bien, para gustos los colores, vaya, no me gusta nada. Ni oso kontradiktoizu nahi, segera nahi junkaretik kantaten, porque dana ikasten dut, tío. Bai, eso zer aukeratuti arren, pues, kanpora batako dut, adibidez. Nik uste dut, Luego nos vendrán y, bueno, nos van a caer unas hostias. nik uste dut, takule, iritsi bardinen en el sentido de, o sea, musiki ikusti produktu batelez, Bai. como que estoy ikusten oso ondo, digamos. Eta ja, talde bat sortutie, edo talde bat formatie, produktu baten moduen, edo nik hau musiku pietot, hau musiku pietot, hau musiku pietot, eta hau produktu itxot, hau lortuteko, Mhm. no sé. Bai, No, errespeto ondo, oso handi daku. bai, osea, Bromi da, Nik eskertzea dena, behintzen puztizia, en plan, rollo, ez da bezuela problemaik esateko, ze iritzi hau zuen, ze galdera hontan batzuk elitzi juken plan, bueno, nik gutako du urrutiko norbait, ez? Baina bai, nik irekin era eta dauzan txegu nahi. Iritzu zitek askotan, eta hori, bulego asko itiarra, eta nire asko itiarra nago, eta bueno, badaitz. zautzetxeat, ez? Zautzea pixkat situazio, eta nik beti, nire ustez, zeadek, ez? Ikin aldek produktu bat, baina gustatzen egiten nahi zen produktu, ez kasu hortan, de puta madre, ez? Musikiek gustatzen zaken musika bat ekin nahi aiz, eta más o menos hortik bizi aldek, ez zitek gaizki iruditzen. Musiki produktu bihurtze hori ez izan, ez etzik gustatzen a priori, baina behintzete guztua etxeken zerrai aldi madan, eta man. Baina ahi baldin maiz hori egiten, dirua, ez dira zaten kasu edala, baina ahi baldin maiz egiten hori diruatik, hor bai irutziztekela, en plan de, mezirik. eta ez bakarrik dirue, sino arrakasta bai. Bai. Asko que dirue baino gizo arrakasta. Eta adibidez, etez esan txut, porque ez daiz, nik bulego hori buruz, ez dut esango ezer, porque azkenen hori inakin iritsi da, que bulego badala talde bat, igual aldala esan produktu bat, bai nik uste dut, kanpotik ikusitxe, ez dakitz barrotik, bai, como que ureri bai gustatzen da txoila, edo berari por lo menos personaji danari, bai gustatzen da txola ditzen dagoena, se lo cree. Bueno, sin más, Aldot bardine pentsa ETS da etxipe bat. Bai, nik uste dut, tio, ETS dala talde bat, gauze bategaz hasi zana, da gero, junde ditzen beste gauze bat totalmente diferentie, junde amoldaten gaur egungo musikera, eta nik uste dela morroi bet, jundela amoldaten gitarra akustiko bategaz kanta tristik eitzen, eta gero beran trompetak eta dakoz, pues por compromiso, se ya tal dien egon dilen. Orduen apuret, como hay un mejunje ahí de cosas que no me cuadra, tío. Da, hainbeste, de repente, jotie, hainbeste, ez dakitz, arrakasta okitxie, como que, ez dakitz, bombo asko emondatxo horreri, da niri no me goza hori, tío. O sea, ez dakitz, no lo compro, tío, no me lo trago. Anizo bat, bulego gaz esan zunen, bai, lehen besan dut, nik uste dut eurek badakizira zer dauzen eitzen, da guztu lehen gadagoela, bai, aún así, que le pega, bai... Bai, zeure iritsi da, txo. Incluso peika die. Berez, hemen utzikoen genikik, baina, irutzezitek mundilok esan duen komentario hau interesanti dara, eta zuen iritzi xeakin nahi dat. Zatei, bai. Eta gorkak taldie bukau eta 5 urte beranduo saltzeko taldien mertxan berria atatziei buruz ze iritzi. Nik uste dut... Taldi erabiltzie marka moduen, no? Osa, berri gatxe. Hori niri no me mola. Dauz gauze batzuk, pues que no molan. Bai, tío, ez dakitz, musik ez bizide, da morroie berak sortu da hori. Osa, 25 urteko traiektoizio bategaz sortu da hori dendie, hori erropie, hori markie. Pues ez dakitz, tío. Hor nire ustez mundillo bai daudela bi zea horiek, ez? Kauza baek, ire musikie, esan bai hau, origen batetik eramatie gaur egun bogan dagoen estilo batea, oaindik importanti izeten jarraitzeko edo, eta beste gauza daekela, ire talde horri reditu atatzi intentatzi, eta baina tema interesantiek, tema interesantiek. Gusango basamen hori egin, nik uste dut esango zagoela, venga, 2025, berri txarrak, ostabe zenatokire. Bai. Se forra.
y se va. Sí. De hecho, es que Ya veremos, Ze, nik uste egingo dula hemendik urte batzutara, gira, reunión, no sé qué, forrada, igual ez, baina... Zakiz, porque ondo june taldia da, de repente itxin jau. Eta nik uste dut bera morre, oza, listu dala, pentsa dala, ya está, ya garaize da itxitxuko taldie, Ja. eta beste gauza bat itxiko edo reinventateko. Eta hori, dinosune den dina, eske, ba dinotxut, aldiz egon iritsi asko. Ikusten basun denda baten moduen, dana, en plan, nik marka bat sortu dut, eta hori, segidutzen dut saltxien, ondo. Ikusten basun, en plan, joe, berria hiltze dau, zeitxik erabiltzen zu, beran insta, zure erropi esaltxiko da dirure bazteko. Osea, hay un... Esatik mundillo, esatik ni seur natxok inin gaula. Ba, bueno, hori hemendik urte batzuteko gitarrizketa ematen ikusi berko jau. Hemen utziko jau, bale? Ze, ja berandutu ziku pixkat, baina, bueno, egizan guztua gana, oke? Usteat interesanti ondekela, orokorrin, eta bueno, hasieran esan dizuten bezala, eskertzei zuet, ordu pixkat intempestibo hauetan nerekin egotia. Ez da problema bat, tio. Oso gustora bai. Posten hau, azkenin asmu hori dek, ez? Baita, bueno, ikusli guztu bat, baina zeuek konbidatu bezala, ba, denbora hori tarte agradable bat pasatzi eta posten hau guztu pasate. Baina, amaio horrek azken gauza bat eskako izuet, bale? Eta hori berek, emaiok zeo zerri, unai, jo zeo ze. Nahi dekena, riffen bat, bueno, biak batera. Eta nik zuen gainetik improvisan goiat, bale? Bale, zer... Dale, zeukuzune. Nahi dezuena. Eta jungo nago hori improvisatzen, eta... Rollo de improvi edo... Ba, zuek jo, nahi dekena jo, eta nik gainetik sartuko nauk. Segun zer rollo jotzen aztea izen, aldauko jat Vale. soinu eta listo. Dale, BBH, tío. Así que se las flipe. Eta hortxe, eskerrik asko da noi pasatzeatik eta beste bat arte. Eskerrik asko,